Ahí igual. No, eso es tu micro. Ah. Y ahí seleccionar, ¿no te sale el dispositivo? Por defecto me sale USB digital o MacBook Pro. USB digital audio será. Sí. Eskapen jau, Patxiri ostikoa, Patxi. Ai, ostikoa Montxo da kanpora jundako. Baina ondo Gernike. Horrok igu beste entxegu bat, Penie. Tutxe, Sanboien alde oingo da eta 5 metrora. Euren zela izen. Kartunda espulsa gode berriro. Tutxe atxien, ondoiro azitze Sanboianakoak, batxizek izkin. Ondo Albi hor, baina bentaja pitetxie Sanboiekoari. Albi ezin sartu da ladino. Ustikoak atxetik urten deu. Hasiko baloia Gernikentzako txutaren lekutik, Sanboiekoak. Lehengo Melie Gerniken alde. Baloia Gernikena, Matik eskuetan, Kapugaz, Kapuk Andonigaz, Andoni ondo, jokaldize, Albi lepoa topetan, ai! Kapuk hori baloiarin, Agustine Barrure, Gernike berrio baloiegaz, Albi, ondo, ostiko hona hori, jaunderentzako. ¡Deja seguir! ¡Señor! Esteu itxi jokaldize amaitzen bez bentajan. Penie hori Albin ostikoa gehiago askungo bazan. Golpi Gerniken alde, bo ostikoa tutxera botateko aukeri, Metro asko irabazten bo. 5 metrora, ipindu baloie. Tutxe Gerniken alde, delanteru bierreitzeko aukeri, Erdizen Tutxe, ondo irabazitxe, hor mola formeta dau. Marto sartu dabe bai. Gernike sakatzen, metro batzuk irabazten. Bierren bida hor.
Bentajan dago Gernike. Zaki zepite baina bentajan dago Gernike. Bok berriro tutxera. Beste tutx bat Gerniken alde, 5 metrora. Gerniko delanteruek horret, ze jokaldi egingo den pentsetan dabiz. Badoi ez tutxera. Atxien tutxe. Marto Gaz, Marto Kurten. Esteu poseu. Esteu pose. Baina ondo Marto. Segiduen urtetan. Sorpresi topetan, baina ondo Sanboiekoak horre etxi posetan. Gernikek oso ondo, 3 aukera auki dauzen txegu sartzeko. Helduko da. Ondo peio hor. Plakaji egin deu. ¡Hay un placaje y sigue! Ondo Gernike hor. Plaketan. Ui, 6 egoin taponetxi, Justo en esa no puedo. ¡Joder, macho! En esa no. Justo en esa no. Pero si hacemos nosotros sí, En esa no. Pero nosotros sí. Tutxe Gerniken alde. Atxien tutxe. Aldau moduen Palmide deu, Kapuk. Andoni Gaz, Andoni apurtuko dugu horrekoa. Ondo Montxi Andoniri oingotan. Pas eskasa kapuna, baina peio. Hori plakaje altu izen da, berriro, bigarren biderrez. Gerniken da baloie, Denpori Gaz, Browell. Browell plaketako 2 pertsona bier da ez. Gerniken da baloie. Kapu kostikoa, lepoa topetan. Albi bi edoa. Izeize Albi hartu deu. Ondo Agustin. Oinamen floteuen bidezkerreran txagiz hau dieta. Grazizek urten dabela. Ostikoa gaz lepoa topetan Gernikeri. Bo ondo koloketa. Bo kostikoa. Euren amarrari eskuetara. Amarrak 15 agaz, beste ziren txadoie. Barrutik izkin. Andoni baloie pesketan. Ai, hor egon da. Ostikoa lepoa topetan, direkto urten de horrek. Gernikentzako baloie. Kapu karinatara. Aban behin de hor. Aban pite deu. Gerniken abana.
Beste mele bat, Samoien alde. Ondo Gernike horre usten. Sakatzen be bai. Samoiekoak atago baloie. Aban hor, Albi baloiegaz. Albi lepoa topetan berriro. Ondo, Albi eusten, Peio baloie. Gernikena baloie, Kapukarin jokatu hori. Lepoa topetan, Bo. Bi kontra bat dago hemen, bi kontra bat. Jaundre, barrure. Kaporen aitxiatara, baina Gernike Kapu baloiegaz, Kapu matigaz. Andonik, Lurrera. Jaundre Karin jokatu deu. Vamos a ver. Horra 10 metroa estiegon, plaka bentsi Gernikekoari, bentajari peste upiteu, da ganera golpie kontran pitetzi Gernikeri. Bueno, Tutxe, Gernike, Samoien alde. Chiqui. Ah, vale. Bien. Golpe de la talla, no entendeo, claro. Primera. Tutxe, Samoien alde. Lau jokalari gaz. Atxien Tutxe, Marto kondo, Marto. Horre... Bai, penia izen da hori. Mati plaketan. Berbaitxiarren pitetxo golpe. Número 6, Marcel Carrera. Bueno, Arbitroa kapitaine eta jokalarize berbait nagoena berbetan dago. Bakizu moden hemen arbitroari bakarrik altzoin berba kapitainek. Da beste inok eitzen batzun berba. Konsekuentzizek aldau zaukin. Hemen jokaldizen ikusi egon moduen. Abizoan bakarrik geratu da. Golpi Gerniken alde. Berbaitxiarren. 3.2 ebo. 10 eta 3 ipintzeko markagailuen sartu ezkero. Ez, kanpora urten da, ondo junda, baina aizide dago justo eskumerantza. Da, bueno, Samoiek euren zelaitxik bote pronto urtemiko deu. Ostikoa Samoi urtetan. Peio kartun deu, Peio Kapuri. Kapuk, ostikoa. Ondo. Bote egin dugu barruen, hasiko ondo. Penia hogeta bire zen ez dagoela bote, baina. Ondo topeta Kapuk lepoa. Tutxe, Samoien alde. Tutxe irabazi Samoie, Gernike hor plaketan euren delanteruek. Ostiko azgu da urten Samoiekoak.
Ostikoa Martori eskuetara, Martok plakeo intxie, binartien. Gernike baloie, Kapuk Brauel egaz, Brauel beste topete bat. Hori bota inda hori jokala ize Sanboiekoa. Gernike deko baloie. Kapuk Ostikoa. Nordabile, Marto. Da, Albi baloie, Kapuk, beste Ostiko bat. Ahí, Penies, Lepatxo la topeu. Horren aliek Ostikoa, gurutzatute, patxiri topetan. Hori baloie, kanpora doa, zuzenien, urtengo da, ez da urten, hor geratu de. Bo, kanuleu. Buena, Nino. Bote pronto a surtetako prest. Ostiko eskasa da hori. Andoni plaketan hor, ondo Andoni. Delantero kasoin, ondo Brauel da pat, ez da gino izan da bestie. Miguel. Ahí, Lepoto pedador, ondo peio, plakajien. Oinen baloiarin eurek. Ahí, euren zeizen entxegue. Ondo mobidu da baloia alde batetik bestera. Da entxegue lortu da. Beste 2 puntu, 7-10 marka joen. Ja denpora askorik ez da faltelen osatizan baitzeko. Bo, saque centro ahí, Checo. Saque Lucie. Marto, no, Marto. Sanboi, Ostiko azurtetako berriro, behatxizek. Daurek irazioa de baloie, Ostikoan. Beste Ostiko bat. Boda hor. Gernike baloie. Kapu. Brau. Jokoz, kanpo urten dugu horrek de jokala ize. Kapu karin jokatu deu. Hor berriro ez da 10 metro horrek. Ja, bigarren biderra. Txartel hori ze, 10 metrora segotiarren euren talonia ere. 10 minutsu kanpoan.
Bo kanpora zuzenien, atxeden aldire, zazpitan markagailuen. Ondo, Gernike, arpeize moten lehengo taldeko ekipo baten kontra. 3 aukera aukide zoren txego esartzeko Gernikek. Ia, bigarren zati honetan, ze paseten dan, bueltan gauz.
Bueltan gauz, hemen bigarren zati zen. 7-10 markagailuen. Gernik lehengo zati zen arpeizen moten. Ia bigarren zati honetan beste entxegutxu eta sartzen bagun. Gernikek ez du moten aldaketarekin doenik. Sanboie, baloie, atateko sake zentroa. Bernikeko delanteruak hemen eskerreko aldien egon dire, doin eskumenan txapasei die. Sake zentroa ona, laburre da altue, Andoni Bille, abane ineu. Ondo Andoni hor, por si acaso, baloi hartzen berriro, bentajarik ez emoteko aurreri. Melie esan baien alde. Txino sartu da hemen Gerniken jokatzen man Pilierra Argentinue euren taldien. Sanboie baloia irazi deu. Sakatzen dabiz oin bai. Oin bai metroak irabazten. Gireu egin da Melie. Orden berrio repetidu biko da. Berrio errepetituko da Melie. Sanboien alde, oingotan be. Oingotan argi irabazi dabe. Oingotan ez da sakatzen. Baloie eskape indako eskuetatik. Marto, ondo Marto hor plaketan. Mati plaketan, Browell egaz. Ondo Gerniko delantero egor plaketan me bai. Beste fase bat. Gernikena baloie. Kapu kostikoa, lepoa topetan, horrezta binor, ostiko nada hori, metroak irabazteko. Hogeita bi barruan geratu hori baloie, euren amabostak izkin. Metroak irabazi. Lepoa topeu, peio plakeu. Oin delanteruekaz, ondo Agustin da Browell, baloi ostu, ez du Browellek. Baloi harine oin guatan Sanboiak nak. Sanboiak oinoko baloie.
Bostagaz, bostan lepoa topetan. Amabize, amabostagaz. Plakaji Gernike. Ondo Peior plakajien. Brauwell, Marto pesketan. Gernikena baloie. Ondo Marto. Defentsan bien ona Gernikek. Bostikoaz metro batzuk irabazteko aukerie. Tutxe Gernikentzako. Tutxe Gerniken alde, atxien, ondo guanteta. Ez die sartzen orduan ez dago molik. Oin bai, oin mola dau. Hor bi erran bida oin. Hori bosta belurrien dauena. Golpi Gerniken alde. Bodino palo atarago daula bota. 3 puntu sartzeko aukerie. Oingotan aizie alde deko. Barrue da hori, beste 3 puntu bot. 10 eta 10 markagailuen, A2. Atadeu centro, saque centro a Peio. Gernikena baloie. Buah, harrika ditxela. Bo, kostiko gazaldau moduen, kostiko nada eskinara, boteu, ai, penia kanporesta lain. Ondo, Gernike. Tutxe Gerniken alde, euren zelaizen. Tutxe atxien berriro. Oingotan harin jokatu daude. Bo, Mati lepoa oso ondo. Patxi baloiegaz. Patxi metrok irabazten. Ondo Patxi. Andoni baloiegaz. Andoni delanterueri, lepoa topetan, kapo luze, Brauwell. Brauwell bat kendu, bik kendu, plaketxie. Kapu berriro baloiegaz. Bo, kostikoa. Andoni, topetan baloie. Ai, penie, beste ostiko bat euren 15. Ostiko luzia, gotaitik kanpo. Ondo, Gernike baloien mogi duten alde batetik bestera.
Beste tutz bat Gerniken alde. Ondo Patxi hor baloiaz metroak irabazten bat plaketan okindoen bitxartien. Tutxe Gerniken alde Simba. Ondo Simba. Oingo Meli mola aurrean txadoie. Hor golpe egonda esanekenik. Kapu baloiegaz. Fuera de juego dauz denak. Marto baloiegaz. Kapu Brauwell binartien plakeioa beti. Kapu berribarin jokatzen matigaz. Txino plaketxo hor. Gernikena baloie de momento. Kapu Andonigaz. Ai, Penie atxerantxador baloie. Atxerantxador, baloie da aban piteten deu. Zein, nik ze ikusi da ben. Beste mele bat Sanboien alde oingotan. Sanboieko bateki baloie, txakatzen oingotan. Golpe Gerniken kontra lehenengo linea altxedalako. Ondo dau. Golpi tutxera botatok aukeri euren amagostak, ustiko eskasa da hori. Hemen gure aurrien tutxe, zelai erditzen justo. Rubizoa gaz, Rubizoa. Rubizoa. Gernikek ostu du baloie. Ondo hor perkusioan, plakajo, no, itxela plakaji binartien. Gernikeko baloie. Brauwell baloiegaz, berrio binartien plaketan hori. Ondo Simba garbitzen hori, ez da garbitzu. Beste 3 puntu sartzeko aukeri deko Gernikek. Palo atara dino bok. Zelai erditzi, más o menos. Ustiko luzi da hau. Ez da helduko. Bai, justu en heldu da. Navarrure beste 3 puntu. 13 markagailuen. Gernika aurretik. Amagostako ingatan luze bat adeu. Agustinek. Ondo mantenidu baloie. Kapu delantero kornanizetan. Ostiko gaz urtetako kapu. Sanboieko amagosta, irudia hemen.
bi oin. Ondo Peio plaketan. Ondo Simba hor plaketan. Oinani jokatzen Samoyekoak hor pantalla. Mati garbitzu. No Mati, osako viaje montxon. Bo, lepoa topetan, ez da inor bezamen. Hor hogeita bigarren sartu da. Arbi, lingerra dino ez dela sartu hogeita bigarruen. Guztuen egon da. Gernikek aldaketa bat egingo deu. Roque, txeko jokalari ze. Kanpora doa. Barto doa kanpora. Roque barrure. Tutxe esan... Amagao! Eso es golpe. Ostikoa surten dauz Samoyek. Tutxe, Gerniken alde. Simba kondo irabazi hori baloie, kapu gaz, kapu Mati gaz. Matik irun artien plake bitxie. Ondo Andoni. Hori plakaji ilegala ez dakit izen badan. Bok izkin, barrurantza itxeko, plaketxie. Kapu berrio Browell berrio topete, beste topete bat, ez da izan magarrena. Kapu sentidu aldatu. Albi gaz, Albi lepoa, Peio hori, ez dako jauzi, ustikoa aldago moden. Plaketxie, da golpe, kontran. Bori txartel hori zatatxie, 10 minutxo gombiko du kanpoan. Charlie sartu da. Da urten Patxi.
Patxi urten da, Charlie sartun. Tutxe, Samoian akatxien irabazi. Do Charlie lehenengo plakajien, Oraban egon da. Samoian beste aldaketa bat, 7 urteten da. Melie Gerniken alde. Onderrumein da, euren bata. Palotara sartzeko beste 3 puntu. Oin ez dago no txuteko deu, Kapuk txuteko deu. Kapu kapitan. Beste 3 puntu sartzeko aukeri, Berrogei metrora, más o menos, ustikoa. Buena, beste 3 puntu Gernikentzako. 16 eta 10 markagailuen. Ostiko eskasa Albiri eskuetara. Gernike baloiegaz, Kapu ostikoa. Ostiko nada hori. Peio plaketan beti. Lurreti pasetxo ondo. No, Mati, hori bota inda. Txino, baloiegaz, hau gogorra da, beti zen dago gogorra. Oingo, Tarani jokatzen Samoi. Lineako akaz, velozidadan datoz honek. Ondo Charlie da Albi. Nera oine organizeta Gernikeko defentsie. Ondo plaketan hor. Agustin Jerizkin. Andoni beti bai plaketan. Browell ondo. Zabaltzen oin lineakoakin, Matik plakaje gogorra. Ondo hor defentsan Gernike. Igoten da eurek baloiari nahi zen dabe pase da, ez da ondo paseu. Ondo Albi horrezkinan sarratzen da harin igoten. Hori tutxe Gernikena da, ez da? Bai, Gerniken tutxe da hori. Ondo defentsan Gernike. Aban pite deu.
Zanbaieko antxako Melie. Hor sakatzen dauzarin jau Melien. Horrari jau sakatu da. Arbitroak Meliegu da apurben mobidu, basa apurtxo dagoela hor da. Berrio Melie, Zanboien alde. Oingotan estable dao. Golpe Gerniken kontra. Tutxera, Zanboi. Omar metrora, más o menos, Tutxe, Zanboiekoak. Eurrien Tutxe, bola forme dabe. Gitxike aurrean txadoaz. Zozer piteo arbitroak. Gerniken alde golpiek. Ez dakiz egaitzi, baina Gerniken alde. Ostiko ona, zelai erdi zen. Oso ostiko ona, kapuk. Hor ikustegu Miguel, min hartun da apurbet. Denpori pareta dau. Recupere da Miguel. Tutxe Gerniken alde. Ondo irabazitz ezin bakor. Beste mol bat, Zanboianak oin sakatzen. Golpe oin Gerniken kontra. Beste 10 metro berbetiarren. Hogeta bi lerrotik urbil dauz, oingoatan. Hogeta bi kanpoan. Tutxe Zanboien alde.
Boba dator berriro barrure, 10 minutxo pase die. Tutxe Sanboiena, izkin horre hurrien. Hor plakaji ez da inik hori zeintxon, zinbari. Txartel hori ze Gerniko jokalari. Tutxe Sanboiekoak 5 metrora. Hau tutxe importantia da. Ondo defendidu da tutxe. Hor molien ikusten gogurekin jara asko dikiela. Kaude sartzen da barrure. Kapun ordez. Tutxe, eurrien, mola. Ondo Gernike, hori mola kanporantza botaten. Hor jente asko dao, eskinean ez da inorbez. Bentaja da Sanboien alde. Aldo moduen defendiute hor Gernikek mola. Golpe egin dabe. Hor boti eskapeako Sanboianako bateri, boti pintzen da hil. Mele diño Sanboi. Eder dator bueltan. Albin ordez. Bat gitxi gure taloni kanpoan dagoelez. Talona da bigu. Belerako ordena albi urten da. Hor sakatzen dauz den poli baino harin jau nire ustez. Ondo, Gernike hor defentsan. Sartu nein jau barruen, entzegue, Sanboianakoa. Amasi eta 15, de momento markada joen. 2 puntu sartzeko aukeri dekoin Sanboianak. Beste 2 puntu.
Amasei da mazazpi markagailuen. Oinoko denporie dau. Bo, berriro, saque zentroa. Saque zentroa, Peio Villa. Luzea eta doengoan, Peio, ondo. Euren zela izen, Tutxe Gerniken alde. Tutxe, Eder atateko prest. Eurrien Agustin Egaz. Jaundre, Bori. Bo Matiri. Matik. Metro batzuk irabazten. Roke garbitzen. Jaundre. Delanterukaz, Birrien. Peio Baloiegaz. Kapde garbitzen. Browell, eripaseko txok. Browell. Beste topete bat, bi. Baloi harine, bo Mati Agustin apurtzen, plaketxie, hau harin zenbida, Mati, plakeda be, hori plakadora ez da urtetan. Beste bi puntu sartzeko aukeri Gernikek. Bai, beste bi puntu. Bategaitxik aurretik. 18 da 17 Gernike. Oie, parkatu 19 da 17. Bigaitxik aurretik. Oinoko 8 minutzu edo falteko die. Andoni, Baloiegaz. Mati, Baloie. Plaketxie, atzerantza, 22 barruen gauz. Jaundre, ostiko luzie, altue, ostiko nadori. Tutxe, Samoien alde. Samoieko jokalari bada lurrien, min hartunde.
Moten dugu rekupero dela. Tutxe, Samoien alde. Aurren jokatu da. Ondo, Jaundre hor bizi-bizi ez dakizan ostu da hori baloie, ostiko luzie. Harine da Jaundre. Oizki, entxo. Hori hor parebide. Ondo, Simba. Eder peskan, ez dau peskeu. Hau defendidu bida. Andoni da Peion Artien plaketan. Andoni berriro plaketan. Ondo Gernike. Ondo Simba. Oinarin jokatzen Sanboi. Berriro euren amairue, handizen da hori. Delanteruek asoin, Txinoaz, ondo paretxe Txinori. Golpe Gerniken kontra. Tutxera botako dabe. Tutxe Sanboien alde. Minutxu importanti dionek. Azkenengo minutxuek. Hemen irabazten die galtzen die partiduek. Albi berriro dator bueltan. Ja 10 minutxo pase dire gure Talonia espulsa denetik. Orduen Albi sartu da berriro. Ederbe barruan geratzen da. Ez dakit zapazeten da, arbitroa delegau egaz dago berbetan. Eurepek antxeta dauz, hemen jokalari batzuk ikusten guztomelak ez diretan. Partidu erreza ez da hau. Bueno, badoie, Tutxe, Sanboien alde. Tutxe irabazi daue. Ondo Charlie, plaketan. Hori botan bide. Bota daue. Ondo Andoni. Txino baloiegaz, Eder plaketan. Oin eurek lineakoakin jokatzen. Charlie, ondo Charlie, Peio. Roque laguntza plakajeen, ondo. Ondo Simba. Ondo Simba. Browell eta ondo. Eder pesketan da hori baloie, ez? Kampoan dau. Charlie berriro plaketan. Andoni berriro pesketan. Atzera jokatzen eurek. Defensi egoten. Peio plaketan, pesketan bebai, ez dau peskeu. Roque plakajien, Browell egaz. Pikan gobien eurek. Eder plaketan. Ez dakit zemagarren fasi edan. Da ondo, Gernike golpi euren alde.
defensa oso ona Gernike. Zazpi fase edo gehi zain da eurek eta Gernike defensan fuerte. Bota indire eurek da Gerniken aldeko golpie. Tutxera bok. Ostiko ona da hori. Tutxe Gerniken alde. Ondo, Tutxe irabazitxe. Golpe Gerniken kontra. Bat sartu da Tutxen da, bat ez da urten. Harin jokatzen da, Charlie, ondo, topera dabil Charlie. Amar plakaje doin deuz ja. Ondo, peio, beste horrepe, beste goi plakaje doin goda zen. Arpeizen golpi hartu deu peiok. Ez dakiz ezein eurek. Ondo Roque. Bota inda hori. Hori plaka benbida, Simba hor dau beti. Jaundre plaketan. Metro asko da bizi irabazten bengoatan. Atzeran txadoa ladino baloie. Eurena da oinoko baloie. Golpe Gerniken kontra. Ez urtetiarren. Golpe Gerniken kontra. Pablo Teradiño. Sartu eskero aurretik ipiniko die, 19:20. Ostiko erreza da. Printzipioz, ia ze paseten dan. Esteu sartun, ostiko erreza izen da. Eta Gernikek irabazi indeu 19:17 lehenengo División de Honorreko talde bateri. Arpeize moten Gernike, partidu oso ona itzen. Zamboianak fuerte etorrie, baina Gernike oinoko fuertia begonda. Emoten deu igoteko aukeri dekogu eta igoten magaren kompetiduteko bagauz emoten dugu negaz taldi egaz. Da partidu oso kompletu Gerniken aldetik, Zamboian oso fuerte, Gernike melietan honetan kategorizetan apurutxu bete injergan faltan, baina bueno, partidu kompletu da Gerniken garaipena. 19:17, gaurrengo partiduen gauz, eskerrik asko da nori.